Pentsionistak! Aurrera! Edeinkatua, santifikatua, hirugarren ordenako buruzaile ospetsua, herriaren zaintzailea, birtute guzti judit, ez ere ukorreinoan espilua. Zu, mantxari gabea, espirituz bezain gorputzez legorra, zu urtasun eskosia, hitz ederren eta fortuna dezentearen jabea. Zu, nonbaitetik etorria, profeten abotsa, auzokoen kezka. Zu, 35 urte luzez emaztea, gandarra txaletan etxeko lehiotik begira duen izenduna, emazte gaixoa, emazte inuna, emazte izarduna. Emakume leial batek merezita dezio bezain gartxuki, oido norkeriaren handia, sekulan izorratua eta zure gorputzez gozatua izan etzena, bere erraieteko indar desesperatuen birtute santutasunetik aterea, aitaren ustelkeriaren kulpa seme tonto batzuen ama izan dua, isilik urte luzetan bizitua, eta ratzalde hotzeten bitxu batean nire konturatu gabe, eta obiratu izan zana. Zu, altako kaballeroa, plazezetako zingurria, oitua honen defentzailea, dantza zikinan etxaia morratua, neskazarren postimurra, agure okerren segurantzia,